Amabost zauri, Karmele jaio. Zer arraio. Gauak bestetan baino pisu handiagoa zuela pentsatu zuen. Zeru ilunearen gainetik ile zuriko atso batek artilezko manta bat bota izan balu bezala. Autobusaren zain zegoela, jakaren eskuineko poltsikoan gordeta zeukan ogitartekoaren berotasuna sentitu zuen Felixek. Aluminiozko paperen zimurrak antzeman zituen hartz puntekin ogitartekoa gordetzen zuen plastikozko poltsa ukitu zuenean. Eta pentsatu zuen ez zitzaiola gustatu ogitartekoa eman eta gabon esaterakoan gau hartan Karmelek erakutsi zion aurpegia. Haren begirada iheskorra eta haren azken musuaren automatismoa. Aginak garbitu ondoren, lababoaren gaineko edalontzian eskuila usteko zerabilen automatismo bera ikusi zuen Felixek bere emazteak emandako azken musu hartan. Gau osoan zehar, lan egitera joan aurretik, emandako musu hartan ez zuen Felixek nolabait esateko musurik sentitu. Eta emazteari azken boladan zer arraio gertatzen ote zitzaion galdetu zion bere buruari, zer arraio. Pintadaz betetako horma baten kontra jarrita aurreko etxebizitzetako leihoetatik ateratzen ziren argiei begira zegoela. Karmele imaginatu zuen afariko tresnak garbitzen, sukaldeko argi zuriaren pean. Begiak txikituz gero, aurrean zituen argiek kandelak ziruditela pentsatu zuen, eta kandelak izango balira bezala putz egin zien halako batean. Alaba biak ohera sartzeko Karmelek zenbat oihu egin beharko zuen pentsatzen zegoela. Bere begiek karpeta argazkiz betea bularraren kontra estutzen zuen neska gazte baten ibilbidea jarraitu zuten, giltzak atera eta alboko atarira sartu zen arte. Orduan, ataritik etxeko zapatilak soinean zituen gizon bat atera zen. Supermerkatuko plastikozko poltsa batean zeramatzan zaborrak edukiontzian sartu eta korrika bueltatu zen kobazulora. Atea itxi orduko autobusaren motorraren zarata entzun zuen Felixek eta espaloi ertzera urreratu zen. Autobusaren lehenengo eskailera igotzerakoan kalefakzio itogarriaren zaplastekoa sentitu zuen aurpegian. Minutu gutxitan berotasun larri hartara ohiutuko zela bazekien, baina benetan itogarria zela pentsatu zuen. Autobusaren atzeko alderantz abiatu zen, loioetatik kanpoko alde ilunera begira zeundenen albotik pasatu ondoren. Leiho alboko eserleku batean jesarri, ogitartekoa poltsikotik atera eta libre geratuko ezarlekuan utzi zuen. Ogitartekoa gordeta zuen plastikozko poltsari begiratu eta inprimatua zuen supermerkatuaren izena alrebez irakurri zuen. Orduan pentsatu zuen lehen aldia zela supermerkatuko izena alrebez irakurtzen zuena. Eta ez zen Felix supermerkatuko plastikozko poltsa gutxi ikusitakoa. Karmelek supermerkatuko plastikozko poltsaz betea zuen etxea, bertan lan egiten zuen eta. Supermerkatua ixten zutenean beti eramaten zituen etxera zenbait poltsa. Edo zertarako balio zutela esaten zion Felixi. Honek hainbeste poltsa zertarako nahi zituen gordetzen zioenean. Eta balio zuten. Ogitartekoa lantegira eramateko behintzat balio zutela pentsatu zuen Felixek. Gaueko txandan zebilen
azken 2 urte haietan beti eraman baitzuen ogitartekoa supermerkatuko poltsaren barruan. Behin izan ezik, behin Torremolinoseko oroigarri denda bateko plastikozko poltsan eraman zuen ogitartekoa, eta gogoratzen zuen. Poltsa nolakoa zen gogoratzen zuen, gorria eta laranja, letra handikoa. Baina emaztearekin eta alabekin Torremolinosen pasatutako egunak ez zituen gogoratzen. Supermerkatuaren izena behin eta berriz aldrebez irakurtzen zegoela. Alejandroren ahots sendoak esnatu zuen. Ezeria al naiteke ala bokadilloarekin berbetan jarraituko behar duzu? Autobusa geldituta zegoen, Alejandroren geltokian. Eta ohi bezala honek berba egiteko gogoa zeukan. Prepara zaitez, Felix. Zer ba? Gaur notiziak izango ditugu, goikoak. Autobuseko aire kargatua jatorri eta tankera guztietako hitzekin betetzen ahalmen izugarria zuen Alejandrok. Hitz jarioaren edukiari kasu handirik ere ez zion egiten Felixek, baina haren ahotsa eta berba egiteko modua gustatzen zitzaizkion, eta nahiago zuen geltokitik lantokira zeuden 11 minutu eta erdiak Alejandroren ahotsa entzunez pasatzea isilpean leihotik begira baino. Gau hartan, ordea, ez zuen Felixek Alejandroren hitzetan kontzentratzeko ahalmen handirik ageri. Karmeleren ezpain hotzek ez zioten lagunaren solasari bere buruan sartzen uzten. Baina Alejandrok berearekin jarraitu zuen. Ba bai, goiko notiziak ditugu gaur, ikusiko duzu. Lantegiko sindikatuekin zein harremanak beti ematen zion Alejandrori barneko albisteak besteek baino lehenago jakiteko aukera. Eta informazioa edukitze horrek paparra puzten zion. Notiziak jakitera ematea zituenean batez ere. Eta hauek esateko era ere ez zen edonolakoa. Gauzak erdizka esaten hasten zen beti, eta galderaren zain geratzen zen ondoren. Norbaitek galdera egindakoan, orduan botatzen zuen gainerako informazio guztia, aurretik ez. Zer dakizu ba? Felixek galdera egitera behartuta ikusi zuen bere burua, naiz eta leihoaren bestaldeko iluntasunean jarrita izan begirada eta burua bere etxeko sukaldeko fluoreszentetik gertu ibili. Soldata igoera usaindu zezakeela esan zion orduan Alejandrok, eta usaindu hitza erabili zuen. Felixek barre egin zuen, baina barre garratza izan zen, halakorik ez zuela sinesten erakusten zuela. Lantegiko aldageletako armailura ireki eta laneko arropak ateratzekoran barruan zeloarekin itsatsita zeukan argazkiari begira geratu zen Felix. Arropa aldatzen ari zela. Arrotz egin zitzaion argazki hartan ageri zen emakumearen begiradaren distira. Gabon esan eta etxeko atea 3 bueltaz itxi zuen Karmele. Argazkian 2 alaben alboan ageri zen emakumearen gandik urrun zegoelat pentsatu zuen. Eta urruntasuna zenbatekoa ote zen pentsatu zuen, kilometro batekoa edo gehiagokoa. Gauetan begin neukatekin eta goizetan aurpegia puztuta ikusten zuen emakumea ez zen argazkiko Karmele alai eta bizia. Argazkikoa emakume berritsua zen, galderaz gainezka zebilena beti, eta etxean utzitakoa monosilabo eta eten puntuz beterikoa. Aldaketa hura izateko emazteari
zer arraio gertatu ote zitzaion galdetu zion bere buruari. Zer arraio? Irratiko aurikularrak belarrietan jarri eta lanpostura abiatu zen Felix. Gaueko irrati saioek lagun egiten zioten gau osoan, txapa mozteko tresna erraldoiarekin batera. Baina 11. sektorean zegoen bere postura zihoala megafoniako deia entzun zuen. Gaueko txandako langile guztiak biltzeko abisua. Notiziak zeuden beraz, Alejandrok agindu bezala. Bilera amaitzerako frenetikoa zen Alejandroren bekainen mugimendua, eta berak aurreratutako soldata egoera konfirmatu zenean gorputz osora zabaldu zitzaion bekainetan hasitako tika. Oraingoan ere asmatu Alejandrok. Besteen buruetan esaldi huraxe egongo zen. Hori pentsatzen zuen Alejandrok. Besteen buruak norbere kontu korrontean kontzentraturik batzeuden ere. Etxetik irtetean sentitutako garrastasuna gozatu egin zitzaion Felixi soldata egoeraren berri izan zuenean. Eta haren berri Karmeleri ematean honek sentituko zuen poza imaginatzen zuela irribarrea atera zitzaion. Karmeleren azken boladako begirada goibel eta tristea notizia harekin berriz piztuko zuela pentsatu zuen txapa bat eta beste bat mozten zituen bitartean. Azken aldian, Espain artean antzeman zion ezdutasuna azkenik desagertuko zela pentsatu zuen, eta berriz aurkituko zuela 2 edo 3 urte lehenago Karmele etxean. Etxeko egongelan telebista aurrean erdi lokartuta ikusi zuen orduan Karmele, belaunen gainean manta jarrita eta loguraren eraginez burua gora eta behera. Balantzaka. Mugimendu bortitz horietako batek esnatuta, telebista amatatuta eta ohera joaten ikusi zuen. Astebarruan botatzen zituzten gaueko telebista saioak, ez zituela ezagutzen pentsatu zuen orduan Felixek, eta igandeetan lagunekin lehen egiten zituzten bazkarietan solasalditik kanpo gelditzen zela gogoratu zuen. Horregatik, erabaki zuen bazkari haietara gehiago ez joatea. Telebistako saio ez baino hitz egiten ez zutelako, eta Karmelek bera gabe ere ez zihoala esan zion. Soldata egoeraren kontua bueltatu zitzaion berriz burura. Igandean mesoira eramango zuen familia bazkaltzera. Notizia hark Karmele azken hilabeteetako hipnosik aterako zuela pentsatuz pozik jarraitu zuen txapa bat eta beste bat mozten. Eguzkia ateratzeko gutxi falta zela. Felixek berriro sentitu zuen autobuseko kalefakzioaren bero itogarria. Hau ospatu beharko dugu, ezta? Karajillo bat pakorenean, Alejandrok autobusera igotzerakoan egindako gonbitari ezezkoa erantzun zion Felixek. Lehen baileen heldu nahi zuen etxera. Karmeleri soldataren igoeraren berri emateko eta haren aurpegian argi nola pizten zen ikusteko. Etxeko eskaleireetatik gora zijoan eta etxebizitzetako ateen bestaldetik ez zen oraindik zaratik ateratzen. Isiltasun hura gustatzen zaion, esku artean giltza sorta hartuta, Karmele imaginatu zuen artean ere ohean sartuta, izara nahazpilatuten berotasunean galduta. 1, 2 eta 3 buelta eman zizkion zarrailari, eta alaben gelaren aurretik
Isilpean pasatu ondoren, bere gelako atea ireki eta han ikusi zuen emaztea. Ohe gainean eserita, oinak lurrean eta eskuekin begiei irekitzeko ordua zela agintzen. Egunon, bota zion Felixek ez-ohizko energiarekin. Eta egunon garratz eta zurbil batekin erantzun zion emazteak. Esnatuta zaude? Zuk zer uste duzu? Karmeleren erantzunaren zakarrari kasurik egin gabe aurrera egin zuen Felixek eta oso notizia ona zuela esan zion. Eta Alejandrok egiten zuen legez zain geratu zen, galderaren zain, jarraitzeko. Zer da ba? Galdetu zion Karmelek, ohe alboko mahaitxoan zituen betaurrekoak hartuz. Soldata igo digutela. Eta digutela ahoskatzean trompeta desafinatu baten soinua atera zitzaion Felixi zamatitik. Kontrolik gabeko soinua. Felixek tente jarraitzen zuen. Emaztearen bezarkada baten zain zegoela ematen zuen. Karmele ohetik jaiki zen eta ezer esan orduko armairura ireki eta arropen bila hasi zen. Hauek esku artean hartu eta dutxarako bidean Felixen albotik pasatzean oso ondo bi aldiz errepikatu zuen ertzik gabeko tonua erabiliz. Eta bainugelara bidean desagertu orduko mesedez ur beroa jartzeko eskatu zion senarrari. Balkoian zuten berogailua martxan jarri ondoren ohearen ertzean ezeri zen Felix. Arropak kentzen hasi zenean, Karmeleren sorpretza keinu behartua umeek bileziaren bat egiten dutenean nagusiek jartzen dieten espresiotik gertu zegoela pentsatu zuen. Pijama jantzita ezkerreko hanka ohean sartzen hasi zenean Karmele agertu zen gelako ate ondoan, dutxa hartuta, jantzita eta lanera ateratzeko prest. Jaikitzen zarenean jarri lapikoa zutan, prest daukazu dena, berotu eta listo. Eta zer nahi duzu ekartzea gaueko bokadilorako? Marcos isilik geratu zen segundu batzuetan. Haren galdera eta agindu zaparradari nola erantzun jakin gabe bezala. Urdaizpikoa? Bota zuen berari ere arrotz egin zitzaion ahots dardartiaz. Bale, urdaizpikoa. Beno, banoa, ikastolako autobusa galduko dugu eta. Ondo lo egin, Gauera arte, musu bat. Musua hitzetan eman zion, baina ez zion musurik eman. Eta berriz ere, Marcosek ez zuen bere emaztearen musurik sentitu. Ohera sartu eta zabaira begira geratu zen, begiak irekita. Loak hartzea bestetan baino gehiago kostatuko zitzaiola pentsatu zuen. Galdera bera zebilelako bere buruan, behin eta berriz. Emazteari azken aldian zer arraio gertatzen ote zitzaion. Zer arraio.